trabazek egiten dauena apurbet da Urdaibaiko basogintza edo baso sektorean zerbitzu integral bat eskaini ez. Azkenien pinu botaten denetik, hori da gero dagoen prozesu guztize, basoa garbitzu da prestatu landaketarako, landatu da gero mantenimiento guztize. Hemen Busturialdean basoa dekon garrantzitze kontuten izen da, gero ez da garrantzitsua bera ez. Ondo mantentzie, eskulan hori egotie, garbi egoteko basoak da basoak aurrera segitu da izen, ez abandoneta ez geratzeko. Berez asmoa da Garize bera ekoizpen moduen berreskuratzie. Hemen inguruko baliabide tradizionalak berreskuratze lortzen dugun, eta ekoizpena bera gure landa inguru honetara berreskuratzeko asmoa bada. Deko beste atal garrantzitsu badala, balorien ipintzie Garize eta bere ekoizpena eta bere kulturie. Instalazio barri batzuk eta indoguz, 3 oinarri dekoguz, dala lurran zaintza, animalien ongi izatea, eta lanabez horiek lan eitzen dugun personan ongi izatie. Hori zelan bermatzen dugu, benin duguz turno batzuk goizera goten gara, beste batzuk arratzaldera, asteburuetan txandakatu itzen gara libre eukitzeko. Eta orduen holan pentsetan dugune da, sektoriek etorkizun bete euki gure badeu da, jente gaztie hurbildu gure badeu sektorera, azkenin nolako lan baldintzak emon behar da. Eredu bai izen garela kontu horretan. Hau tradizioa igual familiatik hasi izan, zer iraitzitzen zen bazen jostailuek eta holan egurrezkoak, gero niraitze hasi izan horregaz, hobi moduen, ze azkenien esan lan bat berantzako. Joan zan, jolas tradizionalak ekartzen. Nik hartu dut bere rola, ja ez dire bakarri jolas tradizionalak, ja badire hemen ume txikizentzat adibidez pentsamendu konputazionala eta holako gauzek lantzeko, STEAM, Montessori eta holako proiektuek. Eta gero bai dekogu herrikirol tailerra, umiek praktiketako eta ez bakarrik umiek. Busturialdean basoa dekon garrantzitze kontuten izen da, gero ez da garrantzitsua bera ez, ondo mantentzie. Herri txikizetan bizize sortu behar da, eta orduen holako negozio txikerrak bizize emoten zide Busturialdeko herri txikerrari eta jateko emoten zide Busturialdeko herri zeri bai. Bada eskualde bat nekazaritzarako aproposa, eta espero digun aldaketa batzukaz, jende gehiago geratzi lehen sektoretik bizitzen hemen. Egongo zara hemen baino hobeto. Urremendiko laguntzak eta emoten zu asesoramentu eta ondo ikusten dut, eta gero holako lehiaketak eta itxiebe ondo dau, apurben jende gaztie bultzatzeko hemen proiektuek sortzera, eta eskenien proiektuek sortzen direnien herrizek aberastu itzen dire. Nire proiektu hori bizibideari emoteko eta eskenien ondo dator beste batzuk proiektuek eta holan ikusti eta jakitzi horreri buruz. Buruen proiektu edekone pertsonari, esan animetako, benetan ona dala, azkenien norbera ikesten dugu ez proiektu egiten da beste batzun aurrien aurkezten, garrantzitsu da aurrera pausu emotie da daia esataten dan. Hori, ez dakiz.